Aitona hemen nago. Ze polita zauden, eman musu bat. Aitona, nora joango gara gaur. Zugastietara igoko gara, meategi zaharrak ikustera. Funikularra, 1926ko irailaren 24an sortu zen, Zugastietako meatze eremuetarako bidea irekitzeko. Larrainetako funikularrean, meategitako burdina jaisten zuten, ondoren itsas portuetara eramateko. Begira ze ikuspegi ikusgarriak dauden. Funikular honen berezitasun nagusena horizontalean igotzen dela da. Europa osoan bakarrik bi daude era honetakoak, eta zorionez bat geurea da. Orain garraiobide izateaz gain, ezinbestekoa da meatzaldeko turismorako, eta Euskal Herriko toki bisitatuenetako bat da. 70. hamarkadaren bukaeran, amaitzen hasi ziren ustiapen hauek, eta ordutik funikularraren funtzioa. Zugastietako eta Larrainetako biztanle jaistea eta igotzea da. Nik meategi honetan lan egin nuen. Burdin mearen agortzarekin batera eraikin horiek zaharkituta geratu ziren eta suntsitzen hasi ziren. Honela, azpiegitura gehienak hondatuta eta ahaztuta geratzen hasi ziren. Altxor historiko hau ez galtzeko, mantenimendu lanak premiazkoak dira gure historiaren zati garrantzitsu bat hurrengo belaunaldiei iritsi daien. Aitona, laku bat da, nola da posible. Zantia iriztear dago, dena prestatzen esnatzea, bikotza palak asko eta